50 urte bete ditu ikastolak, dagoeneko, eta bidai lutzea egin dugu. Lehengoan nire buruan irudikatzen egon nintzen, zenbat jende pasatu den ikastola honetatik, zenbat familia, zenbat ikasle, zenbat irakasle, langileak. Eta jendearen joan etorri hori irudikatzen nahi nintzela, beste baten hitzak etorri zitzaizkidan burura. Eta, zurekin pasarte bat konpartituko dut, bai? Ja, zer iradokitzen dituen ideia horrek. Ados. Etengabe bidaiatzen dagoen espeziea gara, eta ez dugu ondasunik, ekipajea baizik. Ekipaje hori gainera, ukiezina da. Nireagoa da, amesten dudana, ukitzen dudana baina. Ideia hauek gure kooperatiba izaerarekin lotzen ditut nik. Ikastolako familia guztiek ametsa egi bihurtzeko bide luze horretan ekarpen handiak egin dituzte, materialak ere, tartean, inguratzen gaituen, eraikin hau, adibidez. Baina ez da hau eramango dutena. Ikaslek ikastolan ibilbidea amaituta, zer eramango dute ekipajean. Badut nik beste esaldi bat zuretzat. Zerbait hiltzea nahi baduzu, uztazu geldirik. Hori entzuterakoan nire zuzenean etortzen zait burura euskara eta ikastola, Euskarak historian zehar bizirik irauteko ezinbestean behar izan du garatu, mugitu eta etengabe mugimenduan egon, Eta ikastolak ere 50 urte egin dituenean argi dago etengabeko garapen horrek, innobatzeko grina horrek ekarri gaituela honaino, ezta? Hori izan dela ikastola honen arrakastaren giltzarritako bat, ezta? Bide luzea egin dugu, baina ezer ez digu ziurtatzen hemen jarraituko dugunik. Edurne, nola gogoratzen duzu zure haurtzaroa ikastolan? Nik ikastolako garaiat oso oroitzapen onak ditut, bai. Eta nire irakasle eta ibilbidea egiten lagundu zidatenei asko zor diat. Oraindik ere erreferente izaten jarraitzen dutelako niretzako. Hala ere oso ikasle ona izan nintzela esan nezake, bai, baina bukaeran, unibertsitateko ikasketak eta aukeratzeko garaian, segurtasun falta izugarria sentitu nuen, bai. Zan ere, niretzat ikastola oso mundu segurua zen, eta hemendik ateratzerakoan zer egin erabaki behar nuen, erabakitzeko zailtasun handiak sentitu nituen, ezta. Orduan, nonbait sentitzen dut hori faltatu izan zitzaidala, ezta, nire buruaren ganako konfiantza hori eta erabakitzeko gaitasun hori. Eta zuk pentsatzen dut antzekoa kontatu dezaketzula, ezta? Bai, ia hitz berdinekin kontatu daiteken ere historia, hamarkada bat lehenago izan bazen ere. Nire ikastolako ikasle, orain irakasle, zuzendari zurekin batera, eta ama naiz ere bai, kooperatibista gara biak orain ere bai, segurtasun inguru batean eziak eta mundu egonkor baterako eziak izan ginen. Jakina, eta mundu egonkor horretarako ezi gaituztenean orain munduak egonkorritzateari utzi dio, ez? Orduan, galdera zera da, orain, zer? Niri azken aldian kezka bat darabilt buruan. Nire alaba aurki hasiko da ikastolan, eta ez dakit kezka dut, edo zalantza dut. Bera lan mundura murgiltzen denean, 2025 urtean, bera gai izango den bere bizitza proiektua garatzeko, eta gu gai izango garen berari hori eskaintzeko, gaitasun hori eskaintzeko. Kezka horri aurre egiteko etorkizunera begira jarri behar dugu. Agian oraingo egoerak ez digu uzten, ikusten, nora joan nahi dugun. Eta beraz egin behar dugun ariketa jirafeatzea izan daiteke, jirafarena egin, lepoa luzatu eta
areago dagoena ikusten saiatu. Orain aldian behar ditugun gakoak eskuratzeko. Bai, egia esan, nik 2045 irudikatzen dudanean, ikusten dudana da mundu globalizatu bat, azteko ez, dauzkan abantaila eta desabantailekin, ez? Eta noski teknologietan irautza izugarria. Bestetik, teknologiek ekarriko digutena da bizimodu aldaketa eta noski gizakien arteko harremanetan aldaketa, ez? Eta gian anitzagoa ere izango da eta lanbide berriak sortuko dira, ezagutzen ez ditugunak. Eta agian ere ekologikoagoa, ezinbestean bada ere. Baina Edurne, bi hitzetan? Bi hitzetan, nola esango nuke? Nik esango nuke etengabeko aldaketa izango dela. Argi dagoena da, etengabeko aldaketez eta ziurgabetasunez beteriko mundu baterantz goazela. Eta hortarako prestatu beharra daukagu. Argi izan behar dugu, konstante bakarra, etengabeko aldaketa izango dela. Eta aldaketa hemen da. Aldaketa hemen da eta aldaketa honetan nola kokatuko garen erabaki behar dugu. Eta guk erabakitzen ez badugu, gure gainetik beste batzuk erabakiko dute guregatik. Beraz, zentzuzkoena aldaketan lidergotza hartzea da. Orduan, Lina, zer beharko dute gure ikasleek etorkizunean? Familiei eta irakasleei galdetuta ez dut uste matematika edo latina gehiago jakin behar dutela, erantzungo luketenik. Ziurrenik beste gaitasun batzuk garatu behar dituztela argi dugu denok. Irakurri berri dut, 80 herrialde desberdinetako 1500 enpresa buruei egin zaien galdera bat, eta galdetzen zitzaien zein da zuen langileengan gehien baloratzen duzuen ezaugarria edo gaitasuna. Eta erantzunak bi argi eta garbi, aldaketetara moldatzeko gaitasuna eta ideia berriak sortzeko gaitasuna. Orduan gure ikasleengan gautza bera, ez? Garatu beharko genuke, ez? Eta horiekin batera, autoezagutza, empatia, erresilientzia, ez? Bere burua ezagutzeko gaitasuna, erabakiak hartzeko gaitasuna, taldean lan egiteko gaitasuna, gaitasun horiek, ez? Beharko dituzte etorkizunean gure ikasleek. Kontua da, sistema honek ez duela erabat bermatzen gure ikasleek beharko dituzten gaitasunak lortuko dituztenik, ez? Eta egia da gure ikastola aitzindaria izan dela, inobazio eta metodologia desberdinak implantatzen da, eta hori egia bada ere, ezin dugu ukatu gure eskola sistema 19. mendeko eskolan oinarritua dagoela, ez? Usteak eta sinismenak eta inertzia ugari dago gurean. Baina askotan egiten ditugun hauek, baldute oinarri zientifikorik edo bestelako bermerik. Zientziak egin ditu ekarpen handiak eremu honetan azken urteetan, baina egia da ez direla iristen guregana. Ziurrenik divulgazio faltarengatik. Marko mental ugari ditugu ezarrita. Bai, eta horren adierazgarri da adibidez, nola ditugun saioak eta arloka banatuta, ez? Denok dakigu bizitza realean edozein arazo, ezin da ebatzi diziplina bakar baten ezagutzak erabilita soilik, ez? Eta beste adibide polit bat iruditzen zait, lehengoan gairi entzun niona, ez? Lehenago eskolara etortzen ginen umei kontatzera munduak nola funtzionatzen zuen. Eta orain zintzoak izaten bagara, onartu behar dugu oraintxe bertan ere ezin diegula azaldu mundua nolakoa den. Mario Benedettik esaten zuen bezala, erantzun guztiak geneuzkala uste genuenean, galdera aldatu digute. Bai. Egia da gure sistema, gure eredua,
oraindikan industriala dela eta hezkuntzak organikoa izan behar du. Pertsonek egina pertsonentzat, sistema bizi bat da. Beraz, metafora aldatzeko garaia da. Bai, eta orduan, Lina, zer iruditzen zaitu marko mentalak puskatuko bagenitu? Beraz, non jarri beharra daukagu fokoa hemendik aurrera? Oinarrira itzuli behar da, pertsona eredura. Bai, eta pertsona guztiak desberdinak direla erakustera. Aniztasun hori onartzea, alegia. Izan ere, errealitate hori onartzeak lagunduko digu oraingo egoera eta oraingo sistema ulertzen eta aldi berean aldaketarako gakoak emango dizkigu. Eta aldaketan gure buruaren jabe izango gara. Gure erantzunkizuna delako, hezkuntzak duen ardura sozialarengatik eta orain inoiz baino gehiago. Bai, aldaketa hori irudikatu beharra daukagu eta hori elkarrekin egin behar dugu. Elkarrekin amestu egin behar dugu.